Bueno, ariketa egiteko holako multzo bat osatu behar duzu, deskargatutako piezak erabiliz. Horretarako, archivo, nuevo, ensamblaje, onartzen dugu, eta bilatuko ditugu beharrezkoak diren piezak. Hasiko gara euskarriarekin, jarraituko dugu ardatza, polea, eta kastillo. Kastilloa, botatzen dugu hemen, eta guain jarri behar dizkiegu beharrezkoak diren harremanak. Ardatz hau izanin behar da ardatzkide aurpegiarekin. Biak izanin behar da ardatzkide polearekin, polearen zuloarekin. Eta danak izanin behar dira ardatzkide euskarriarekin. Bukatzeko, faltatzen zaigu zentratzea, nahiko zentratuta jarri ditu programak, baina egiaztatzeko bi aurpegi hauek elkarrekin egonin behar dira. Modu honetan gure polea osatuta dago, eta arrastratu dezakegu ikusteko bere mugimendua. Bueno, animo, deskargatu piezak, eta orain zure txanda da.